Urria pobreziaren kontrako hilabetea da. Izan ere, urriaren 17an pobreziaren kontrako jardunaldi edo egun internazionala da. Hori dela eta Nafarroako pobreziaren eta gizarte bazterketaren kontrako sareak jardunaldiak antolatu ditu hilabete honetan zehar. Lehendabizikoa atzo izan zen. Gara Gonzalezek sareko idazkariak kontatuko digu. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Eta ongi etorri. Eskerrik asko bai. Berriro ere, ezagutzen. Bai, hemen gaude berriro. Beno, orduan esan bezala 17an egun polita edo... Bai, guretzat oso egun garrantzitsua da, azken finean egun horretan urte osoan zer egiten dugun lanaren erreflexua da, edo hori ikus daiteke, ez? Zer egiten dugu eta zergatik borrokatzen dugu urte osoan zehar, ez? Egun horretan izango dugu manifestaldi bat, manifestaldi bat, udaletxe plazan izango da, 7etan, eta edozein parte hartu nahi duena, hor egongo gara, gure eskaerekin eta betiko leloekin, ez? Bai. Eta baina esan bezala ez da hor dena geldituko, jardunaldi ezberdinak daude. Bai, aurten indar handia eman diogu hilabete honi eta 4 edo 5 ekitaldi pentsatu ditugu egitea. Azken finean iruditzen zaigulako oso garrantzitsua dela gu egiten dugun lana ikustea, ez? Eta gehien bat arlo ezberdinetan ze eragina izan daiteke pobreziaren aurka borrokatzea, ez? Eta erakusketa bat ere badago, ez? Bai, hori, alde batetik daukagu izango da erakusketa bat geltokin, autobus geltoki zaharra. Bai, espazio berri honetan. Espazio berri horretan. Izango dugu 10ean, 16ean eta 19ean, eta animatzen zaituztegu pasatzera, zeren izango da oso interesgarria. Eta horretaz gain badaukagu ekitaldi puntualak hilabete osoan zehar, izango dira hitzaldiak eta tailer batzuk. Lehendabizikoa esan bezala atzo? Horixe, atzo izan zen lehendabizikoa, gehien bat hezkuntza arloko pertsonei zuzendua edo irakaslei gehien bat, eta azkenean gure proposamena hori zen, ez? Hezkuntza ze garrantzia dauka pobreziaren aurka borrokatze honetan, eta gutxi gora bera 50 pertsona egon ziren, hezkuntza departamentuko kideak egon ziren baita Leoneko Unibertsitateko irakasle bat, eta ideia nahiko interesgarriak sortu ziren, eta gure sare sozialetan egongo dira informazioa. Eta erantzun positiboa orduan? Bai, hori, aurten izan da lehen urtea egiten duguna hau, eta oso konten gaude, oraingoz. Gauza asko geratzen zaizkigu oraindik egiteko, baina oso konten gaude, bai. Bai, baina badirudi gainera hori dena ongi prestatu duzue, orduan... Bai, gu espero dugu hori dena primeran ateratzea, eta hori gai oso interesgarriak daude analizatzeko eta azaltzeko, eta azkenean borroka hontan guztiak parte hartzea gustatuko litzaiguke, ez? Eta lehendabiziko aldia, orain arte ez direlako hainbeste jardunaldiekin, bai ospatzen zela, ez? Bai, badaramagu 18 urtez egiten 17ko hitzaldi bat, urtero egiten da hitzaldia eta urtero egiten da ekitaldi bat arratsaldean, baina aurten bai iruditu zaigu garrantzia handiagoa eman nahi geniola gaiari, eta horregatik sortu ditugu beste ekitaldi batzuk hilabete osoan zehar, ez? Eta ze nolako egitaragoa dago aurten orduan? Hori, atzo izan zen lehenengoa, hurrengo astean izango dugu hurrengoa, 10ean izango da, eta 10ean daukagu parte hartzearen inguruko ekitaldi bat, izango da hitzaldia, baina izango da parte hartzailea, ideia da guztiak ideiak sortzea eta ambiente ona egotea, eta hori horretan parte hartzearen garrantzia pobreziatik ateratzeko, azalduko dugu, eta horren inguruan hitz egingo dugu. Hurrengoa ja izango da 15 eta 16ean, izango da hitzaldi berdera, baina egiten dugu 15ean Tuteran eta 16ean Iruñan, eta horretan emakumearen garrantzia, edo emakumearen papera pobreziaren inguruan, azkenean bai iruditzen zaigu emakumea izateak handicap gehiago dauka pobreziaren
errealitatean, hoize, eta bueno, iruditzen zitzaigun aurten izango zela gai garrantzitsua, errealitatea horrela delako eta azkenean, bai. Eta azkenean, hori, ez? Eta horren inguruan egongo dugu hitz egiten 15 eta 16an. Eta gero azkenekoa izango da 25ean, eta pobrezia energetikoaren inguruan eztabaidatuko dugu. TDR elkartea emango digu informazioa bono sozialari buruz, elektrizitatearen inguruko fakturak irakurtzea, gauza guzti horiek, azkenean nahiko liosoa da guztiontzat, eta horren inguruan egongo gara hitz egiten. Nahiko osatua arlo asko, ez? Bai, ez daukagu deskantxorik. Eta tamalez, arlo asko ukitzen ditu pobreziak. Bai, azkenean, pobrezia ezagutzen dugu eta bizitzako arlo guztietan englobatzen da, ez? Bai hezkuntzan, bai emakumeen paperan, bai haurren paperan, langabezia, bizitza ez izatea edo bizitza galtzea, gaur realitatea oso godela gaude, esate dute krisia ateratzen ari garela, baina ez da oraindik ikusten, ez? Ateraldi hori ez da realitatean ikusten, ez? Orduan, oraindik geratzen zaigu asko borrokatzeko. Eta horretan dago Nafarroako pobreziaren eta gizarte bazterketaren kontrako sarea. Zer da egiten duzuena urtean zehar? Hori, 29 elkarte gara, parte hartzen dugunak, eta urtean zehar, hori, gehien bat sarean lan egiten dugu, esandako arlo horien inguruan eztabaidak sortzen, baita intzidentzia politika egiten, azkenean beti badaukagu ze rebindikatzeko edo aldatzeko, realitatea horrela da, eta horretan gaude, ez, borroka horretan. Orduan urtean zehar, arlo guzti horiei inguruko eztabaidak, proposamenak ateratzen ditugu, eta horretan gaude urtero. Nafarroan aldaude pobrezia egoeran dauden familia edo pertsona asko? Justo hurrengo hilabetean aterako da berriro dokumentu berria, eta esango digute azkeneko urteko datuak, baina badauzkagu pasaden urteko datuak, eta Nafarroan baziren 83.000 pertsona egoera nahiko latzean, eta horiengatik eta horien alde borrokatzen dugu, ez, urtean zehar. Ze nolako egoerak bizitzen dituzte edo ze nola laguntzen diezue? Esandako bezala, 29 elkarte gara, eta elkarteen artean badago arlo guztiak gutxi gora bera ukitzen ditugunak, ez? Hori badaude hezkuntzaren arloko alde lan egiten duten elkarteak, beste batzuk etxe bizitza duin baten aldeko elkarteak, langabeziaren kontrako elkarteak, eta badaukagu arlo guztietan, ez? Eta errealitatea da, Nafarroa txikia dela, baina eta suposatzen da maila handia daukagula, baina errealitatea da, 83.000 pertsona daudela pobrezia egoeran, eta haien egoerak hobetu daitezkela, eta horretan lan egin behar dugula. Eta hori pasaden urteko datuak dira? Bai, orain aterako dira aurtengo datuak, eta horretan egongo gara, baita lanean, hilabete batean esango ditugu, kaleratuko ditugu, eta ikusiko dugu nola aldatu diren, baina, suposatzen dugu gutxi gora berantzekoak izango direla edo larriagoak. Momentuz, hori hilabete honetan jardunaldi hauek daude, eta hori ongi hasi dira, eta horrela jarraitzea espero duzue? Bai, lan asko egin dugu, baita aurten, ahaztu zaidala, orain hilabete honetan azaldu dugu kanpaina berri bat, sentsibilizazio kanpaina berri bat, maten diogu buelta BIP kontzeptuari, hori, very important people kontzeptuari, aldatzen dugu B batekin, eta hori, benetako ideiak pobreziaren kontra, ez? Gure helburua da, hori, pertsona guztiak parte hartzea eta ideia horiek azaltzea, eta hori, gure webgunean eta gure sare sozialetan egongo da lekua pertsona guztiak bakoitza bere ideia azaltzeko, eta hori, helburu azken finean da ikustea bakoitza egin dezakeen gauza minimo hori oso positiboa izan daitekela, ez?
Ze esan bezala, sarean azkenean daude ONG erakunde ezberdinak eta hor bolondresak daude. Hoize, daude langileak, obviamente, baina hori, egiten dugun lana azkenean baita daukagu bolondrez asko, eta ezin bada parte hartu forma horretaz, gutxienez ideia proposatzen, ez? Eta egunerokotasunean azkenean guztiak egin dezakegu zeo zer, edo atera dezakegu 5 minutu zerbaiten alde borrokatzeko, ez? Gure animoa baita da kanpaina honekin, sentsibilizazio hori egitea, ez? Eta jardunaldiei dagokienez, edo nor gerturatu daiteke? Bai, hori parte hartu dezake edonor, bai egiaz gure webgunean badago inskripzioa egiteko link bat egongo da, eta gutxi gora bera ikusteko ze pertsona kantitatea dagoen, eta hori, gu animatzen dugu parte hartzea edonor, guztiak daukagu ideiak eta guztiak badaukagu soluzioak, ez, honekin, nera horre egiteko. Bai, gero azkenean hitz egiteko unea badagolako. Bai, hitzaldi eta ekitaldi guztietan egongo da, edo normalean, gero denborak dira, baina normalean beti dago denbora hitz egiteko eta bakoitza bere ideiak espresatzeko. Bai, eta galderak egiteko eta denetarik. Bai, guztiz. Eta esan duzu hori link bat dagoela interneten zaudetelako? Bai, hoxe badaukagu webgunea, Red Pobreza Navarra bilatzen baduzu erraz aurkitzen da, eta badaukagu baita Twitter eta Instagram eta Facebook, eta hor egon gara bastante mugimendu nahiko daukagu, beraz animatzen zaituztegu hori subskribitzera eta gauza guztiek. Orduan, birgogoratzeko hurrengo jardunaldia noiz? Hurrengoa izango da 10ean, hori, hurrengoa izango da parte hartzearen inguruan, eta hori, animatzen dugu edonor parte hartzera, eta hori, garrantzitsua izango da baita 17an egingo dugun ekitaldian. Hori udaletxean da, eta jende gehiago baldin badago, beti positiboa izango da, ez? Bai, manifestazioa. Hoixe, bai. Bai, azkenean hor ikusarazteko ze... Bai, ideia da nahiko festiboa izango da, eta borroka hori zenbat parte hartzen dugun, ez? Borroka hortan ikusteko, orduan animatzen zaituztegu parte hartzera. Eta erakusketa, gauza ugari? Hoixe, bai, gainera daukagu hori erakusketa geltokin, eta hori, baita parte hartzera, ikusiko zuen errealitate ezberdinak, takila ezberdinetan, eta oso interesgarria izango da, animatzen zaituztegu parte hartzera. Oso ongi, orduan 10ean ikusiko dugu elkar. Hoixe, eskerrik asko. Eskerrik asko gara.